Urrengo bideoan, martxoak 8ren jatorria azalduko dut. Martxoak 8. Emakumeen nazioarteko eguna. Mila bederatzireun eta 1908, New Yorkeko fabrika batean, 146 emakume langile hil ziren. Protestatzen ari ziren, soldata miserableak eta oso lan baldintza txarrak zituztelako. Eta jaurtiki zizkieten suzko bombek izugarrizko sutea eragin zuten. Mila bederatzireun eta 1910 emakume sozialisten nazioarteko biltzarra Kopenhagen egin zen. Ziara Zetkin komunista alemaniarrak emakumeen eskubideen aldeko eguna aldarrikatu zuen. 17 herritako 101 emakume bildu ziren bertan eta proposamena aho batez onartu zuten. Mila bederatzireun eta 1911 lehen aldiz ospatu zen emakume langilearen nazioarteko eguna Alemanian, Austrian, Danimarkan eta Suitzan. Mila bederatzireun eta 1977 Euskal Herrian lehen aldiz ospatu zen emakume nazioarteko eguna, Bilbon hain zuzen ere.